Zerotik hasten bazarete nola lortuko zenituzkete zuen lehen langileak? Bueno, bai galdera ona. Langilea lortzea startup bat zarenean benetan oso zaila da, eta batez ere hasieran, ze azkenean ipintzen duzu iragarki bat edo aurkitzen duzu norbait zure bulegora etortzeko elkarrizketara. Eta baldin bazoaz, Ticketbizera 400 pertsona direla eta ikusten duzula hor mugimendua, esaten duzu, jo, hau leku ona da. Baina imaginatu, ni hasten naizela, elkarrizketa egiten dizut eta etortzen zara nire despatxito txiki batera eta esaten dizut, bueno, egingo ditugu gauza hauek eta esaten dizu, baina nun sartu naiz, osea, benetan leku hon batean nago lan egiteko, orduan erronka bat da startupentzat hasieran jendea lortzeaz, konbentzitu behar duzu pertsona hori, orain 2 pertsona diren startup hau izango direla 10 edo 200 noizbait, eta sinetsi behar dute proiektuan. Baina hori aldatzen ari da. Orain direla 10 urte oso zaila zen, pertsonek ade ikasten zutenek, edo zuzenbide ikasten zutenek, nahi zuten lan egin banka inversión, edo konsultoria, McKinsey, Accenture, horrelako lekutan. Eta zuzenbide ikasten zutenek, 4 Casasen, edo Urian, horrelako zerbait. Eta startup baterako, proiektu berri baterako, pertsona horiek kontratatu nahi zenituen, oso zaila zen. Soldata gutxiago izango zen, eta arriskua itxela da. Egian, 2 urte barru, enpresa desagertuko da. Eta orduan, zaila zen, erronka bat zen, baina asko aldatu da. Gaur egun, enpresa berriak eta startupak eta oso sexiak dira, eta gazteek han lan egitea nahi dute. Beraientzat, inbertsio banku bat edo konsultori enpresa bat, dinosaurio bat bezalakoak dira. Eta zaharrak, eta ez dago fleksibilitatea, eta trajea, eta korbata jarri behar ditut, eta nahiago dute enpresa txiki baten lan egitea. Gainera, enpresa txiki baten, enpresa handi bat ondo dago ere, baina enpresa txiki baten pilo bat gauza ikasten dituzu. Eta guztia zure kabuz egin behar duzu. Startup baten hori ez da gertatzen, guztia zure kabuz egin behar duzu. Eta hori oso ona da bilakaera profesionalerako. Eta hori uste dut gazteek baloratzen dutela, balio ematen diotela. Zer egiten dugu talentua kontratatzeko, hori nire ustez garrantzitsuena da. Jende ona badaukazu, jende txarra badaukazu ezinezkoa da proiektua arrakastatsua izatea. Proiektu arrakastatsu bat izateko, talentoa, talde on bat behar duzu. Eta orduan, jende hau kontratatzea, nire ustez, gure funtzio garrantzitsuena dela. Eta hori egiteko oso garrantzitsua da, buruan duzun mezua beste pertsonari komunikatzea edo bidaltzea. Beste pertsonak ulertzea zuk zer sortu nahi duzuna. Eta hori lortzen baduzu, errazago da pertsona horiek zurekin lan egitea. Eta gero ez dakit zen galdera teknikoa ala ez. Erabiltzen dugu plataforma guztiak, LinkedIn, Infojobs, horrelako gauzak. Baina nire ustez oso garrantzitsua dira referentziak. Beti postu berri bat daukagunean, gure taldekidei galdetzen diegu norbait ezagutzen duten postu horretan lan egiteko. Eta hori da iturririk onena, edo fuenterik, jende hau kontratatzeko fuenterik onena nire ustez.